Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz atsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoituz. Jauna, zuk erakusten diguzu zure bidea bilatzen eta zure bideak salbamenera garamatzala. Egizu beti argiaren seme alaba bezala ibil gaitezela mundu honetan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Mikeas profetaren liburutik, entzun zer dioen jaunak, jaiki zaitez eta sar auzitan mendiekin. Adi bezate muinoek zure mintzoa, entzun mendiak jaunaren auzia, entzun mendien eta lurraren oinarriak, jauna auzitan baita bere herriarekin, eztabaidan Israelekin. Ene herri, zer egin dizut nik zuri? Zertan min eman dizut, erantzun ezaidazu, Egiptoko lurraldetik igoerazi zaitut, morrontza etxetik erosi zaitut. Moises, Aaron eta Maria zure aurrean bidali ditut. Zerkin agertuko naiz jaunaren aurrean, zerkin auspeztuko goi-goikoaren aurrean, erre opariekin urteko txekorrekin agertuko ote naizaren gana. Haren ederra aurkitzeko, ahariak milaka eskaini beharrote dira, olioa purrustaka isuri beharrote, nere lehen semea emango ote diot, nere gaiztakerien ordain, nere sabeleko fruitua, nere pekatuen ordain. Gizona erakutsi zaizu zer den ona, eta zer nahi duen jaunak zuregandik. Egite zintzoak, errukia, eta jaunaren aurrean apari biltzea. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guziak, egin alaitzu haren nahian, zoazte pozikaren gana, gora eta gora, ari kanta, kanta jaunari lur guziak, egin alaitzu haren nahian. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, idazlari eta farisear batzuek honela esan zioten Jesusi. Irakasle, ezaugarri bat egiten ikusi nahi zaitugu. Eta harek erantzun zien, gizaldi geizto eta sasi jainko zale honek ezaugarri bat eskatzen du, baina ezaugarririk ez zaio emango Jonas profetarena besterik. Jonas itsas mamuaren sabelean 3 egun eta 3 gau egon zen bezala, hala egongo da gizanaren semea lurraren bihotzean. Auzi egunean Ninibetarrak gizaldi honen aurka jaikiko dira eta gaitzetsi egingo dute. Haiek Jonasen hitzaldiagatik bihotz berritu baiziren. Ona hemen berriz Jonas baino gehiago dena. Auzi egunean hegoaldeko erregina gizaldi honen aurka jaikiko da eta gaitzetsi egingo du lurraren azken mugetatik etorri baizen Salomonen jakinduria entzutera. Ona hemen berriz Salomon baino gehiago dena. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Hain zuzen ere, pentsatu behar dugu, Jesusek ezaugarri asko egin zituela, mirarei asko eta asko, evangeliotan horietako
gutxi batzuk besterik ez zaizkigu agertzen. Eta gainera, badakigu, gehienak sendatzeko izan zirela, sufritzen eta gaizki zegoen jendea ikusita Jesus kupitu egiten zen, halakoa baizen Jesus, errukitsua, eta beti lagundu egiten ziren. Horregatik zenbait tokitan agertzen zaigu Jesus egondu zen, eta mirari asko burutu zituen, edo mirari gutxi burutu zituen, baino edozein kasutan badakigu asko egiten zituela. Baino, gaurko evangeliotan agertu zazkigu, halako idazlari eta farisear batzuk maltzurkeriz eta beste halako esan genezake intentzio oso honekin agertu ez zitzaizkiona Jesusi. Eta haiek eskatzen diote, mirari bat, ezaugarri bat ikusi nahi dugu, zerbait berezia egin zazu, guk sinis dezagun. Baina Jesusek bazekin haiek naiz eta gauzarik handiena egin ez zutela sinistu behar. Azken finean, bere garaikide batzuk esaten zuten bezala, ezin ukatuz Jesusek egiten zituen mirariak esaten zuten deabruaren, beltzeuren boterez burutzen ditu mirari horiek. Horregatik, alperrikakoa zen halako gauza handi bat egitea. Gainera, Jesus badakigu etzela halako besteen aurrean gauza ikusgarriak egiteko edo ohartzen gera, bere mirariek badutela helburu konkretu bat beti jendeai laguntzea, sufritzen ari denaren alde. Horregatik, Jesusek esan zien, ez zaizue beste ezaugarririk emango, ez bada Jonasena. Hau da, Jonas nola 3 egunez egondu zen balearen sabelean, 3 egunez eta 3 gauez, eta esaten die profezia bat. Hau da, momentu hortan haientzago ezin ulertzeko gauz bat izan zen, ezin izan zuten ulertu Jesusek zer esan nahi zien, baina profezia honek denborarekin indar hartuko zuen. Hau da, seguru asko entzuleren batek gero behintzat halako pentsatzeko aukera izango zuen Jesusen piztueraren ondoren. Esan bezuen, hala izango da gizonaren semea. 3 egunez lurraren bihotzean. Horregatik ez zuen mirari bat egin, baina bai egin zuen halako profezia bat. Eskatzen diogu bada, eta gero esan zien, bai Ninibetarrak hauen aurka altxatuko dira. Jonasek 2 hitz esan eta denak damutu bai ziren eta bihotz berritu. Eta Jesusek ikarrizko mirariak eta egiten zituen, eta oitako asko ez ziren damutzen. Guk eskatzen diogu Jesusi, guk beti eduki dezagula jarrera ona, berak egiten duena onartu, bere jarraitzaile izan, eta berarengandik ikasteko desiotan bizi gaitezela. Gure eskariak ere egingo ditugu, eta gaurkoan bereziki kontutan hartuko dugu Esteban Irurtzun apeza hildena. Eskatzen diogu jangoikoari goiko zeruan eduki dezala, eta berak handik gure alde egin dezala. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Lurren erregina, aleluia, aleluia. Piztu zaigu Jesus jauna, aleluia. Zuregandik sortu dena, aleluia. Ilobitik zutitu da, aleluia. Zeru lurren erregina, aleluia. Aleluia, piztu zaigu Jesus jauna, aleluia. Onar jauna, ogi ardo hauek zure ontasunetik jaso ditugunak,
haiek izan daitezela guretzako zure gorputz eta odol Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak, jaunagan dauzkagu eskerrak, jangoiko gure jaunari, egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen onai eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatz. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz, nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta haintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, santu, santu, santua, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu badago gitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zugarriz etorri arte, hau dugu garriona. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz. Biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, eta Norberto gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxarropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak haritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztitun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emai guzu gaur egunotako ogia barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitza zure hitzetik. Atera gaitza zu jauna, gaitz guztietatik. Emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea,
eman batasuna errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri, peace be with you. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaikuzu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsua jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zunere txian sartzeko, baino esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Zure gorputz odolez janariturik arren eskatzen dizugu jauna, zuek zerua irits dezagula zurekin han bat eginik. Betiko egon gaitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bereika zaitzatela jainko guztiedunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pozik. Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pozik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu